Azken 20 urte hauetan, beste inor baino aurreratuago aritu gara autogobernuaz, galdeketaz, independentziaz eta zer da eta gaurko hitzaldian ekonomiak izan duela garrantziarik handiena. Zer ari da gertatzen? Jokoz kanpo ari gara gelditzen edo Marijoni Arrizabalaga. Lehentasuna ekonomiari emateko garai heldu da. Nik uste dut lehentasuna ekonomiak daukala, egunerokotasunak daukalako gugan lehentasuna neurri batian, baina nik pentsatzen dut ekonomiaz bakarrikan ez dela jardun, gaurko eguna luzia izan deu, eta ekonomiaz asko hitz egin da, baina asko hitz egin da baita bakegintzaz, eta asko hitz egin da baita estatus berria edo autogobernuaren inguruan. Lehentasuna zerrek dakan, nik uste dut jendeak arazo asko dituela espaldi honetan, eta jendearen arazo hoiei aurre egitea ezinbestekoa dugu denok ere. Alderdi, eragile, erakunde eta jaurlaritzak noski, zer esan handia daukalako. Eta horretaz aparte, eta horrekin batera, denok ere daukaguna eman beharko genduke baita, bakea behingoz egonkortzeko, behingoz horren inguruan mugitzen diren faktore guztiak, biktimak direla, presoak direla, elkarbizitza dela finkatzeko, eta noski, lanian jarraitu, adostasun gutxieneko batzuk lortu ahal izateko gure estatus juridikua zenbateraino aldatu nahi dugun jakin eta aldaketa hori gauzatu ahal izateko. Hiru fitxa horiei beste guztio garrantzia berdin emango zeniokete, ala garbi gelditu da ekonomiak duela lehentasuna, Maribi? Nik uste dut egiten dela hor, naita gainera, seguruena, dikotomia faltsu bat. Ze aurkezten da, eta horretan edabide askok ere badute estilo liburu bat antza, aurkezten dira egoera sozioekonomikoa eta bizi dugun egoera larria alde batetik, eta beste alde batetik zerikusirik ez balu bezala, hemen erabaki ahal izatea edo ezin izatea. Zure ustez horiek lotuta daude? Guztiz lotuta daude. Adosta bete horretan? Badago, nahi atentzia batean metodologi puntuat lehendakaren kasuan, ez? Aurkeztu zen 3 puntu nagusiekin, 3 fitxa nagusiekin, hauteskundetara eta horrekin zeitzen, ez? Autogobernu, ekonomia eta bakegintza. 3 horietatik 2 uzten ditu ponentzian esku. Eta gero, ponentzia funtzionatu edaz, ikusiko dugu. Denbora behar da, sozialista badatoz ez datoz, besteak adoz. Nik, bukatzen dudan. 3 horietatik 2 uzten ditu ponentzien esku. Eta ekonomiarena, nire ustez eragin aukera gutxiena daukana, ekonomia ez daulako alderdien arteko akordioren mende. Ez da ere bakarrik dirua jartzeren mende. Seguro hau, dirua jartzen mende baleo, jaurlaritzak askoz diru gehiago jarriko lukela mai gainen eta non baitetik enduko lukela. Dao, Alemania, Frantzia, Estatu Batuak eta gure betiko merkatu. Makroekonomia zen genezakena. Horretu esan nahi gauzak, daukazun aukera gutxi horretan gauzak hobeto okerrago litezke. Baina 3 horietatik, eragin aukera gutxiena daukana hartzen du beretzat ezen du gobernuarentzat, hori guko datzen dugu. Lege proposamena, dekretuak, planak, langabeziaren kontrako planak, hori bakiten du, berak izan nahi dut, ekipak. Eta beste biak, nire ustez eragin aukera handia daukana, hori uzten ditu parlamentuaren esku, bere proposamena dira, bere alderdian proposamena hauteskundetan, eta gero uzten ditu ponentzien esku. Eta gero ponentzia funtzionatuko du, ez du funtzionatuko, deitzen da, ez da konsensua, betoa dago, ez dago betoa. Eta kanpotik behiratuta, ez dago guneko politikan, atentzien baten dit metodologi horrek. Eragin aukera gutxiena daukana lorrean, berak hartzen du, eragin aukera gutxien aukalako, berak eta edozein izan da lehendakari, ez alderdiaren kontu bat. Eta eragin aukera gehien daukazotan, uste ditu ponentzien. Marijonia? Labur, nik esango nuke jaurlaritza baten egitekua deno dakigu zein dan, ez? Ejekutibua. Eta egiteko ejekutibo horretan eragin aukera gutxien daukala ekonomia sustapenean eta batez ere zerbitzu publiko eta gizartekintzan nik desde luego hori sekula santan ez dut pentsatu. Eta beste alde egia da legebiltzarrian 2 ponentziak eratuta daudela, bat mantzo bada ere lanian ari da, bestia geldirik dago aspaldi honetan batzuk, eragile batzuk, alderdi batzuk ez dutelako nahi izan parte hartu, baina egia da baita bakegintzaren inguruan hori ez dagoela bakarrikan legebiltzarrien lagata. Jaurlaritzak badaukala guzti horren inguruan plangintza, zehatza, landua, sakona, 18 hildu desberdin dituena eta jaurlaritza bere kabuz gauzatzen ari dena, oin, lehendakariak esan du argi, eta ni horretan arrazoia ematen diot. Baldin eta borondate politikoa eukiko balu atzetik, eta alderdi politiko desberdina legebiltzarrean gainea adostasunetara iristeko gaitasuna izango balute, guk nahiko gendukeen bezala, ez bakarrikan ponentzia berak beste mami bat eukiko luke, baizekan eta jaurlaritzaren planak
ordun eta indar eta abiada handiagoa edukiko luke. Alderdi Popularra indar hori... Beste kontu bada autogobernuarena, hori bai dela kontzeptu politikua, eta hor bai alderdi desberdinen eta batez ere logikaz. Alderdi abertzalen arteko adostasunak landu egin behar direla, eta lanketa hori egiteko lekua proposena ez da Jaurlaritza, kasu honetan bai badala Legebiltzarra. Laurak, ze irakurketa egiten da? Nik uste dut perfil bajuko diskurtsoa egin duela oso planoa, eta lehentasuna izan behar da guretzat bereziki ekonomia eta langebezia, eta ematen zuen gaur legealdi honen lehenengo momentua zela, 2 urte daramagu eta emaitzak eta lortu diren emaitzak ez dira mai gainean ipini, nik uste dut aukera nabarmena zuen lehendakariak hori egiteko, eta emaitzek ez ditu eskaini gaur osoko bilkuran. Gero, gai batzuk ez ditu zehaztu, zeren azkenengo hilabetetan zurrumurrua handiak egon dira, eta diskurtsoak nahiko argiak izan dira, baina gaur, plenoan bertan, argitasun hori ez dugu ikusti. Eta alde horretatik esaten dugu guk gaur ikusi dugu lidergorik falta nabaritu dugu lehendakarian. Eta gero hemen aipatu da bi ponentziak, egia da bat, hila edo geldirik dagoela, baina nik esango nuke geldirik dagoena batzuk ponentzia horretan esan zuten bere baldintzak ipini zituzten, akordio bat zegoen aurreko legealdian alderdi guztion artean hor egoteko, eta EH Bilduk Legebiltzarrean sartu ondoren bere baldintzak ipini zituen, eta horren ondorioz ezin da posible akordiorik egon, zeren azkenean minimo bat egon. Eta gero ponentzia horretan dago baina sumari bedakizu hor akordio bat zegoen aurreko legealdian. Eta guztiok aleginak egin genituela, eta zuek esan duzu legealdi honetan, gezurrak ez du balio, edozak ez du balio. Eta gero bukatuko dut, labur izango naiz. Eta gero beste ponentziak, autogobernua, bai, baina zein den Euzko Jeltzalearen eta gobernu honen eta lehendakari honen helburua. Azkenean, gaur ere aukera zuen bere estatuaren eredua zehazteko, zen da estatu berri bat, ze da Gernikaren estatutoa betetzea, edo azkenean ponentzia horretan egongo gara mehareatzen eta azkenean independentzia bidea hartuko du, botoak eduki badu bide edo proposamen hori egiteko. Egia da gaurko kritiketako batzuk, nabarmenenak zehazgabetasuna eta lidertza falta izan direla, Mikel. Bai, eta ez da gutxi gorako, ez? Zuk aipatzen zendun aurkezpenean ez gertatzen ari dan, ez? Bate honetan, hainbat eta hainbat egunetan jorratzen ari dela gai batzuk, baino gero osoko bilkuran horrodea ekonomiari buruz eman diola behintzat lehendakariak denbora gehien, ez? Eta ikusten ari gara nola eztabaidan egon diren hiru emakumeak ordea bigarren zati batean hasi dira eztabaidatzen. Eta nik bai egingo nuke erabateko bereizketa lehen interbentzio eta bigarren interbentzioen artean. Lehen interbentziotan, hau da, idatzitak despatxutik ekartzen juzunak, talde guztiek eman diote garrantzi gehiago ekonomiari, beste bi gaiei baino. Krisialdian gaudelako, langabetua ditugulako, prekaritatea ditugulako, eta nolabait, esfortzu bat egiten jendeari gertutasun puntxu bat emateko. Gero, edukei buruz ere eztabaidatu zakegu, baina oidan eman izan didan impresioa ez. Ze pasatzea? Gero, replikatan ordea, gai hori alde bat utzi da. Eta eztabaida horiek, bigarren benetako eguneroko gauzetako eztabaidak bigarren fase batea pasatu die, eta replika eta kontrarreplikak beti ere egin dira bakearen inguruan eta ere estatuaren deuraren inguruan, eta nik uste, behintzat, kanpotik ikusita, gaurko iruditu zait, nik ulertzet, ganbaran zaudenian, eta nahi berdin gertatzen ditzaidan, urtero eztabaida ginen, baina kanpotik ikusita, esatezu, bai, idatzita dezunen asuntua, prekupatzen zia pixkat nire eguneroko gaiei buruz, baina ikamikan sartzen zianen eta berehalako erantzutenetan sartzen zianen, hor ja ez, hor betiko eztabaidetan sartzen zian, eta nahi ematen sensazioa, eman didan sensazioa meintzat izan da, eguneroko arazoetatik azkenean eztabaida batez ere atxaldeko partean oso urrutia ondala, eta jende arruntari oso interes eskasakoa iruditu izan zaiola. Arratsaldekoa. Bai.
Jordan? Bai, Laurak eta bai orain Mikelek egin duten balantze hori, balantze antzeko hori jarraituz, zakit, ekonomiaz hitz egiten gara, niri hasiera baten behin astelenean jakin genuenean pixkat Eusko Jaurlaritzak nondik enfokatu behar zuen eztabaida eta orduz geroztik beste alderdiek nola jorratu behar zuten eztabaida ikusita, desde luego ez dit harritu eztabaida bintzat Mikelek esaten zuen goizeko lehen interbentzioa eta gero arratsaldekoak ez dit harritu bide hori hartu izan, batez ere Martxelok esaten zuen legealdi ikusita baita ere, berak esaten zuen metodologia, ikus dezakegu baita ere akordio nagusiena bintzat oraingoz, iaz, orain duela ia urtebete EAJak, PSek eta PPek lortutako ebatzitako akordioa da, eta akordio hori batez ere ekonomikoa da. Beraz, gaur iristea debate batera, eztabaida batera, non ekonomiak duen pisu nagusiena, ezakitagian logikoa da. Ramon entzatera bai, logikoa da? Aspaldiko da esaera, primum vivere deinde filosofare. Eta gobernuetan jende torpea egoten da, baina guztiz tontoa denik ez da inoiz egoten. Eta orduan, pentsatzen dut, herritarren sentiberatasunaren gandik alik eta hurbilen egoteko aleginak egiten dituela gobernuan dagoen edonork asmatu edo ez asmatu gero ematen dituen erantzunetan. Baina egoera baldin bada politika sozialetan jendeak prekariedade handian bizi dela, gabezietan bizi dela eta urgentziak baldin baditugu horretan, nik uste dut euskal gizartean momentu honetan hoiek faktore urgenteago konsideratzen direlako oro har da batanaz beste, bakoitza dauzka bere lehentasunak eta bere prioridadeak eta hortik jotzea niri normala iruditzen zait. Beste kontua da, gatoz gizarte batetik nun autonomia abian jarri zenetik garapen, abiadura handiko garapenean bizi izan den gizarte bat da. Eta ekonomia indartsu baten bizi izan garen gizarte bat, eta oin ekonomia ez dago kiriketan ibiltzeko. Ezina etorri zaigu beste jende guztiari bezala. Eta horrek, nolabait, gure politika ere ubikatu egiten du, eta oro har politikan diskutitu egiten gauzataz diskutitzen da. Biolentziatik gatoz, eta biolentziak gure mapa politikoa nolabait, birrinduta o erabat enkorsetatu utzi zuen alderdi bakoitza bere txuloan sartuta. Txulo horietatik atzeratzen ari dira, segurena ez guztiak, baina atzeratzen ari dira, eta badator rekomposizio politiko bat ere. Eta rekomposizio politiko horretan, nolare bait, harremanak zein den ederrena, zein den bikoterik egokiena, edo zein den talderik egokiena, erabakitzen ari da herri honetan. Eta orduan, zenbait gauza, ponentziara etara ustea, bueno, eufemismo politiko bat izan diteke. Osea, lehendakariak ez esatea independentzian alde dagoela eta exigitzea ez azazu, alde o kontra zauden. Bueno, haizu, egon niteke alde, baina nire programa elektoralak esaten zuen, eta oin debatean daukaguna ez. Eta hor baldintza batzu behintzat argi utzi ditu. Inprezisoak, hain inprezisoak ez direnak. Euskal herritarren arteko, Euskal alderdien arteko akordioa, nolabait gainerako Espainiarekin akordioa, eta bueno, dauden ereduetan eredu bat planteatzen da. Katalana, orain arteko katalana ez dena, Eskoziatik gertuago egon ditekena, baino bien eragindu urduritasuna pixkat urruntzen nik ulertzen. Baina ereduetan bateragarria da, Katalunian eta Eskozian, arazo nazionala lantzea, ze beste bazen que salmon burugabe bat dela, eta zaiola inporta langabezia Eskozian, eta maseiera zaiola inporta langabezia eta egora ekonomikoa Katalunian, gure baino karrago dena. Kampaina ekonomikoa egin dutera bat. Baina autogobernuaz hitzeiten duenean, ez zaio inporta independentzia, autodeterminazioa, autogobernua, estatutua, estatus juridiko berria. Erakutsi digute Katalan eta Eskoziarrek biek bateragarri diela kezka horiek eramate aurrera. Beste kontua da, EAJ olako liotan sartzea nahi ez duten EAJ-etik kanpoko aholkulari asko dozkola EAJ-ak. Eskatu gabekoak. Dano geha buru jabe. Eiten deu, inolako kanpoko faktorek eragindako gauzak, baina eiten deu azkenean geure erabakia. Dauzka aholkulari asko, kanpotik eskatu gabekok, komunikabide batzutatik, tertulia batzutatik, eta izaizkion aten gabe esaten, ez kezkatu ekonomia izango ez den ezertaz.
etengabe letzen dugu, entzuten dugu hori, eskubide guztiarekin. Baina entzuten dugu, eta orduan, enez esaten EAJ-ko jendea, esan ez, EAJ-ak eta Jaurlaritza dauzka aholkulari asko eskatu gabekok, borondatez, gabetan, editorialetan, titularretan, aizezkion esaten, ez eskatu gai nazionalez eta bakegintza zorren beste. Zentratu zaitez ekonomian. Nik ustean dena da. Bukatzen dut. Salmon eta mas ez dira burugabeak. Oso kezkatutengo dira bere egora ekonomikoarekin eta langabeziarekin. Eta erakutsi dute bateragarriak direla. Kezka horiek ematea eta prozeso soberanista batzuk ematea. Bateragarriak soluzioak bilatzeko erabakimena behar dala. Horixe izan da mezurik nagusiena. Eta nik uste dut hemen ere, lehengo ideiara noa, nahita fokoa, bi foko balira bezala tratatzen da. Eta ez, herri hau dago bidegurutze batean, efectivamente, daukala... Idoia diskursoan autogobernua zergatik justifikatzen zuen jarri duzu, erreparatu duzu. Esan nahi dut, autogobernuan sakontzea adibidez aipatzen zuen, ez? Autogobernu gehiago edo gutxiago aipatzen zuen, baina zergatik esaten zuen. Zergatik, seguruena, mundu abertzaletik, konpartituko ez den zergatik bategatik, baina konpartitu diteken proiektu bat izan diteken, baina erabat zaten zuen arrazoi ekonomikoak, arrazoi sozialak, horietarako ez den autogobernurik ez dugu nahi. Eta beste zenbaitek, autogobernua nahi duelako, ondorio katastrofiko edo munduko ondoriorik hoberenarekin. Beraz, katastrofikoa ez. Ez. Nik uste dezuk esan dezu primum vivere deinde filosofare. Bale, ados, baina horrei gehitzen diot, baina gizakia ez da bakarriko giti bizi. Eta gauza batek ez du bestiak entzen. Eta bi plano jorratu daitezke eta landu daitezke paraleluan eta erabatian. Gehiago zango nuke. Egunen batean geure estatus juridiko propioa lortuko bagenu, eta ni abertzale naiz, eta naiz abertzale naiz, begiratu gabe nire bizi baldintzak etorkizunean geure buruaren jabe bagina nolakoak izango liazken. Baina ulertzen dut, jende askok beste ikuspegi bat eukitzia, hori Eskozian ere ikusi dugu, ezta? Alegia, bildurra ere erraza da, eta jendiak abentura larregi ez ditu nahi, eta gutxio bizi dugun egoera honetan. Baina pentsatzen dut, geure buruaren jabe izango bagina, eta ez Espainiaren menpeko, akaso gai izango ginakela baitan gure bizi baldintzak hobetzeko. Orduan planteatu, parlamentura junta planteatu, eta lehendakaritza honen gobernuan 3 ildo estrategiko izan dira hasieratik ja ez lehendakaria izendatu zenetik baizikan, eta baita kanpainan ere. 3, bat ekonomia eta gizarte politikak, 2, bakegintza, 3, estatus juridikoa. Eta hortikan ateratzia, iruditzen zait, por cierto, Eskozia eta Katalunia hor hitz egin daiteke, baina nik uste gaur lehendakariak eta oroar defendatu dugun posizioak printzipio demokratikoa defendatu izan dugula, printzipio demokratikoa, herri borondatea.